Eta osakidetzari buruz hitz egin behar dugu. Osakidetzak haurren obesitatearen kontra egiteko bideojoko bat aurkeztu duelako. 200 familia inguruari dira parte hartzen ekimen honetan, izan ere, 4 umetatik batek soberan dituelako kilo batzuk. Gai honi buruz hitz egiteko pediatriako erizain bat dugu beste aldean. Violeta Lago, arratsaldeon. Arratsaldeon. Violeta, Mangolsen bidaia dauka izena bideojokoak. Nor da Mangols eta nola deskribatuko zenuke joko hau? Beitu, Mangols pertsonaia da, pertsonai nagusia. Mangolsen bidaia gamifikazioan sortutako jolas bat da, aplikazio baten bidez eta familia guztiak parte hartzen dutenean jeitzi dezakete beraien telefono mobilean eta bai gurasoek, bai umeek pausu batzuk eman behar dituzte mailak joaten igarotzeko. Mangolsen bidaia murrizten du gehiegizko pisua eta obesitatea. Ados, ederki. Eta Euskal Herrian milaka eta milaka umeri eragiten dien gaia da obesitatearen. Hau zer da, Osakidetzaren erronketako bat, lanildoetako bat da? Bai, badaukagu 135 umek gehiegizko pisua dutenak, eta 6 umetatik bat obesitatea dauka Euskadin. Gainera, obesitatea dago lotuta depresioarekin, antsietatearekin, dermatitisarekin, esgintzeekin eta beste kontsulta askorekin dago dena lotuta. Orduan, garrantzitsua da jolas honetan ez dutela bakarrik pisua murrizten kaloriak neurtuaren bidez. Egiten dituzte beste jolas batzuk eta komiki batzuen bidez, maila batzuk igaro behar dituzte eta beste gai asko hautematen dira. Inigo, zuk horrelakorik baina ere entzun alzenuen? Bideojokoen bidez obesitatea kontrolatu zitekenik? Lehenengo aldia da. Egia da gaia badela kezkagarria eta alde batetik kurioso egiten da. Uste dut ere obesitatearen kontua dela egungo bizimodu digitala, ez? Orduan denbora asko ere igarotzen dutela egungo aurrek pantaien aurrean eta beste erabilera bat ematen zaio oraingoan horri. Beraz, Violeta, hau zer da, pantailaren aurrean daudela dakigun gaztetxo hoiei ohitura onak bideojoko baten bidez sartzeko proiektu bat? Bai, normalean paternalismoarekin bageneukan, etortzen bazen ume bat kontsultara, neurtzen genuen pisua, eta bakarrik pentsatzen genuen hori ia zenbat gordin hartzen zituen eta ia ariketa fisikoa egiten bazuen. Mangolsetik aurrera beste gauzak galdetzen ditugu. Gainera familia hartzen dugu erdian, orduan. Egin behar dituzte ariketa batzuk ere gurasoek eta zaintzaileek. Ariketa egin ahala, premioak eman aldizkiegu. Badago dragoi bat inuk deitzen dela, da pertsonaia, eta izarrak lortu ditzake ariketak ondo egiten badituzte. Ariketak ere, adibidez, produktu batean, adibidez, joan daitezke supermerkatura, eta hartu produktu bat eta begiratu etiketa. Eta horrekin jakiten dute zer den ultraprozesatu bat, gero beste aldetik ere emozionalki begiratzen dute, adibidez, zer den bullyinga antzemateko, adibidez, ume bat bullyinga sufritzen ari bada. Gero, adibidez, homosexualitateari buruz ere hitz egiten da, publizitate gezurtiari buruz ere bai, eta ikusten duguna da emozionalki hartzen dugunean gehiegizko pisua hobetzen dela asko umearen hori bere
osasunaren pertsepzioa. Erki, interesgarria proiektua Violeta Lago, Osakidetzako pediatriako erizaina, eskerrik asko benetan azalpen hauegatik, eta ea honek laguntzen digun ohitura onak, elikadura ona, eta obesitateari aurre egiten. Mila esker, Violeta, ongi izan. Eskerrik asko.